Ja, eman. Ba. Allí? Apa berria lagunok, gaur, bideo honetan kontatu nahi dizuet, nola sarrera birsalmenta ondia dago hemen Rion, ez? Sarrera ikusiko duzu eserleku huts asko daudela pabiloetan, eta pabiloak ez dira betetzen, baina takilan sarrera lortzea oso zaila da. Sartzen baldin bazara webguneak jartzen duenak salduta daudela, eta takilan gelditzen direna oso garestia dira. Absurdo bada, ez nahi dute tokia badago, baina sarrerarik ez. Horrek zer egiten du, birsalmenta ondia egotea. Birsalmentan bi tankerako birsaltzailea daude. Batzuk sarrerak eskua dauzkate, eta eskuan dauzkatenek, horiek euren prezioa eskatzen dute. Ni batekin hitz egiteko aukera izan dut, pare batekin hitz egin dut, eta hor historia desberdina daude, ez? Ezin direnak etorri, ezin dutenak saldu, ezin dituztenak saldu, eta edo besterik gabe nahi ez dutela etorri, ez? Horiek prezio hortan saltzen dituzte, eta gero daude, birsaltzaile klasikoa direnak, ez? Horiek garestiago saltzen dituzte, batekin negoziatu dut, eta eskaini dizkite saskibaloi sarrera batzuk 400 realetan, trukean €1 pasatxo ez dakitzen batekoak ziren, eta berak esan dut nahiko banik 10 minutu itxun beharko nukela, ez da mazkite soinean, ez hori da birsaltzaileen jokamolde normala, baina jakin dezazun, mugimendu asko dagoela, bai legalki edo ilegalki, sarrerak birsaltzea ilegala da, polizia daukan pasibidadea harrigarria da, lehen ikusi dituzue pasatzen, bidearen hasieran, eta urrunago jangabe, hantxere polizia dago, han polizia gehiago dago, han kalearen bukaeran ere polizia pila badago, eta pasibidadea erabatekoa da, bizpahiru aldiz pasa dira hemendik eta ez dute zer egin. Hori kontatu nahi zuen besterik gabe, ez? Honek min pixka bat ematen dit, Londresko jokoetan nio nintzenean behin katxeatu egin ninduten, poliziek identifikatu egin ninduten eta motxilak kendu zidaten eta goitik behera beratu ninduten nik birsaltzaile bat nintzelakoan, ez? Han erabateko zorroztasuna zegoen eta hemen ikusten duzunez pasibidadea, ez? Batzuk aprobetxatu zitzazketen sarrera horiek saltzeko eta beste batzuk negozioa egiteko. Hoxe zen dena. No todo ben gaurkoan, zetik ez da oso historia polita. Venga, eskerrik asko berri lagunok. Cada um desses